jokatuko duela bizkaitarren selekzio baten aurka. Ez Amerikakoa, ez Europakoa, ez da munduko beste txokoren bateko ere. Bizkaiko selekzioa izango da Samameseko berdegunea zapalduko duen azken gonbidatua ekainaren 5ean. Hainbeste aukera jorratu eta 11 jirabira egin ondoren hori erabaki du batzordeak. Ulertu genduan atletik bizkaitarra baino gehiago dala, baina zeo zerba da bizkaitarrengatik dala. Aurreko egunetan, Montevideoko nazionalen izena agertu bada ere, ideia hau lehen egunetik zegoen mahai gainean, federazioko presidenteak kontrakoa esan badu ere. Argi eta garbi urteman lehengo ideia hau izan zen. Un poco así sobrevenido de ayer, nos sentaremos y... Uruguaiko taldearekin ez dutela ezelango akordiorik sinatu esan du Josu Urrutiak, eta kirol ekitaldia baino gehiago une hunkigarria bultzatu nahi duela atletikek. Federazioak bestalde, oraindik ez daki zein izango den hautatzailea eta zeintzuk jokalariak. Horrez gain, beste ekintza batzuk izango dira gurrian, baina talde zuri-gorriak ez du ezer argitu.